hemen txezukaldean gustora. Venga, atrako itxet hori... Bai, ni hemen. Bueno, a tope, José. Me cago en sos. A ver, ogie... Bueno, hemen txe. Hoi da narbilu da gazoan. Sasoia, José. Laguntza behar bani mazu esan, Dana, ikusi, nola prestatzen du, José. Osari. Neki jau da, oain... Bai, hartu, lasai. Da, melada, espera, lehenik ina bugetu bat. Hori, atrainen du. Melada de melekotón. Ze botatzen diozu katainuei? Hau, ogiek inatago orain. Zu, jantzazun gauzun bezala. Ondo, bote osua bota diozu ja, Hemen gehiago bada, Ukse, utziko hemen. Gehiago. Mermelada gehiago. Iro nahi bau gehiago hartu? Ondo, eze gehiago ikusi, zenbat bota du. Mermelada dosia, behintza dago. Horai, lehenik danakola. Danakola, hau zertako da, Jose? Kolesterol. Kolesterol, funtziona. Está ahí. Akibu. Lehenik pixkoat. Hau hartu baino lehen, horai beriketu jau da. Berinkatu, bale. Ta nola? Erdarazik jau da. Aquel bendito niño que nació en Belén, bendiga la comida y nos dé su gracia. Amén. Zaite guria zeruetan zauna santifika bedi, zure izena etor bedi, zure reinoa egin bedi, zure borondatia zeruen bezala lurrean ere. Besterik? Ave Maria, gracias betea, jauna da, zurekin dedikatua da, zure sabariko aurtua Jesus, Santa Maria, jangoikoaren ama, otoi zehizu dedikatarioen alde, orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Gloria al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo, como en el principio, ahí sigue por siglos, amen. Ona. Ya, bueno. Ondo. Bueno, ogie orain. Bai. Ogi honakin. Kategoria. Hementxe, desayunoa, Joserekin. Hau goiz egiten duzu, hau honea bota. Bota, ez. Bere. Untatu, bezala. Bere. Hartu eta mermelada ogiarekin. Jo, apetetxua, Ogirik jo. Hola, jan, bilurripe. Eta oin ze hartzen duzu, beste zeo zer, Jose? Guai, kafetnia. Adiko. Kafetnia zopatin. Kafetnia zopatin. Hau dena jandak jo. Fenomeno bat zea, Jose, egile esan. Ondo, sakea da kere bizan. Zure kote duzu, Jose, Bai. Ana, ikusi, bila garbi-garbik. Josena, sobre todo, oso txuri utzila. Ona, egin zeo utzien, betei nahiz, Jose, betei nahiz. Hain beste janarekin. Hori, urian garbitzazu ez, niagotzeko horren Bale. Bai. Bi esan ekarri duzu. Bai, haude osua. Ta, bestea da? Desnata da? Ta zuk zein hartzen duzu? Nia. Hau, mehikuak esan zezun? Bai. Gusto hona daka? Uge bai hau. Ura bezala. Kentzen mendiote, fabriketan kentzen mendiote. Mierda, kentzen mendiote, bai. Mantekina eta toala itxote da. Ustatzen bezala. Bale. Bueno, Jose, hemen ja da jaso zu eta hemen zeak eta... Zu nahi duzu ere zopakin? Ogi gehiago? Bale. Jose, panaderoak negozio horra, egin dugu errezatu, danako lartu, mermelada pixkat, tazan ogin egin da, ogin egin eta hon egin. Berdin. Hau, hotza da, ino berotu bizkoa. Ez da hila sobra berotu, Ez. Hotza, do. Bien, ez da asko berotu. Ja ez dugu berrizatu. Fíjate, pendua baina. Bueno, José, limpio,
kategoria. Joseta, hau dana erretzeko, etxien nola deportio egiten dezu, pixkat ejerzizioa? Bizikleta, ordu erdi bete, egunero. Joño, egunero egiten dezu, bizikleta? Bai, egunero. Hombre, ez hau dana janda, pixkat jeitxirin beharko dugu, ez da? Nunda kaso bizikleta? Hor. Bueno, Joserekin desayunua erretzera. Bene, egiten. Joño, ikusi, Jose, zezazoia hemen txe, bizikletan. Onda, kategoria, Jose? Hilo batek eran ziren? Bai. Tu, tieska zer, la bizi estatika tieska zer. Bai. Ta, bekabu la leche. Hartu nuenik, eta primeran doa. Eta primeran, eta gustora, ez da? Bai. Eta hor frentien dakazu telebista. Telebista arraskoa gaina. Zehoz ikusten dezu telebistan? Pasapalabra eta el hormiguero gustaba. Adiós. Eta pilota partidak ere bai, oie ez zaizki eskapatzen. Oida. Zein naguzu, TV nauzuko zi? Zu naizuna. TV... Egunon Euskadi da, ez da? La 1 bat, nacional, radio nacional, ya zer da hor. Notizia. Ni era puto politiko. Ara, oiza da, abenturan pelota sartzen du. Pelota? Larru gorritan daude lor. Ara. Hemen txe gelituko geha, Jose, arki, telebista ikusten da, zu hemen txe desayunua geizten.